2012ko udaberrian sortu zen proiektu bat, bertan gaur egun gaude 13 familia eta guztira 16 haur. Eta azkenean elkartu ginen gure seme-alaben hezkuntzataz arduratu, konstienteki arduratu nahi genuen familia batzuk, ez? Sortu nahi genuen horretarako espazio bat gure aurren hezkuntzaz arduratzeko, ez? Eta espazio bat gainera euskalduna izango zala. Zentzu hortan bada gune euskaldun bat sortzea gaur egungo eskolari alternatiba izango litzatekena, ez? Beti esaten dugu zingira, kasik errepika ezinala beste leku baten zingira egiten degulako bertan gauden pertsonok, ez? Eta bai oinarritzen gala batetikan sinisten degula aurrak baduela gaitasuna barrutik kanpora haztekoa, beak duela konfidantza osoa izatea bea dela bere garapenaren gaitasun guztia ditula bere baitan, eta guri heldu bezala dagokigula hor alboan egotea, baina ahalik eta interferentzi gutxiena egiten, ez? Eta bestetikan bai kontutan hartzare bai, barrutik kanpora haste horretatik, aur bakoitza pertsona badala eta bakarra dala, ez? Ez daudela bi aur berdin eta zentzu horretan horrekiko ahalik eta errespetu handienakin jardutea eguneroko hortan, ez? Helburua da espazio lasai bat sortzea, aurra egongo dana bere barruakin konektatuta eta batez ere ez dadila egon alerta egoeran, ez? Hori da helburu nagusi bat. Egondia egotea espazio bat izan daia segurua, bai emozionalki eta bai fisikoki batez ere, ez? Eta orduan ikusten dugu egoera hortan dagoenen eta aurrak plazerrarekin konektatzen duen eta aurra dagoenen lehenago ikasitako gauzekin berriro konektatzen duen, hor benetan ematen dela deitzen zaiona ikasketa esanguratsu bat, ez? Eta orduan bai helduak badula papel oso garrantzitsu bat, konexio horiek eman daitezen, aurra seguru sentitu dadin eta aurra baitaz ere maitatua sentitu dadin, dan bezalakoa dalako eta ez dadin ibili maitasun horren bila bezala, ez? Bost oinarri bezala baditugu, ez? Batetikan aurra bera, hartzea aurra dela protagonista bere garapenekoa, aurraren jolasa, jolas horrek hori zenbat eta espontaneagoa izan eta zenbat eta bere barrutikan sortzen den jolas espontane hori zenbat eta libreagoa izan, orduan eta ikasketa esanguratsuagoa da, eta orduan garapena nola esango nuke, koherentzia handi joa bere beharrekin, ez? Gero bestetik hirugarren bloke bat izango litzateke nola bertako helduak eta bertan bidelagun daudenek sortzen dituzten espazioak dirala azkenen aurren edo aur eta gazten interesetara egokitutakoak, eta azkenen interes horrei erantzuteko eta batez ere izan dituzten lehenoko bizipenekin konektatu alizateko, ez? Gero baitare oso importantea da guretzako helduak ze jarrera daukan, bertan bidelagun dagonak ez interferitzea, alik eta gidaritza, alik eta beharretara egokitu egotea, ingurune lasai bat sortzea, hor helduan jarrerak ze garrantzi daukan, eta bestetikan baita ere, bosgarrena izango litzateke, elkarbizitza hori alik eta lasaiena izan dadin, zein diran ematen diren elkarbizitza arauak eta mugak, ez? Eta hor, elkarbizitza lasai horri bide emateko, ezarrita dauden elkarbizitza arauak. Goizeko 9:00 sartzea zingira dao kanpin bada, berez, eta dao aian kokatuta, aiako parke naturalan onduan, eta, han biltzegea, egunero, goizeko 9:00-atikan 3:00. Eta hor, kanpoan dazkau, oi elastikoa, gero ondartegia, sugaitzak, xamorruak, ez? Eta hor dakau leku bat barruan esate duna gela batzu dazkae eta han ikastegu eta kanpoan. Kanpoa eta barrua azken finean guretzako da, hori, ez dala egon berrikan mai batian ikasteko, ez? Eta, han txikila jolas espontaneo egiten ibiltzeia, hanka utzi, guzti iteia, aneoteia azken finean goxatzen, ez? Bere gorputzakin, bere gorputza ezagutzen, eta 7 urtetik gorakoak, 11 urte arte daudela, hauek goizian etortzeia eta bakoitzak itegue bere interes personala. Adibidez, aur bateraka bere interesa dira zaldillak.
Eta zaldiakin ikasteu, momentu horta, irakurtzen, edo numeruak, edo izan laike, baina beti abiatzea, bere ikasketa prozesua, bere interesetikan. Ze hor, bere interes hortatikan, ikastia daka dana. Bai pixua, bai, eta hori asko zaintze dugu. Irutzegu importantia dela bide hori itea. Eta gu onduan gaude, bide lagun bezala, hori bide hori iten laguntzeko.